Saturno eguzki sistemako 6. planeta da. Sistema horretan dauden gasezko 4 erraldoietako bat. 120.660 kilometroko ekuatore diametroa du, eta 29 urte eta 167 eguneko urtea. Izotzez eta hautsez osatutako gaztun ikusgarriak ditu. Hidrogenoz eta helioz osatuta dago. Gutxienez 62 satelite natural ditu, eta Titan da horietan handiena. Eguzki sistemako planeta distiratsuena da eta eraztun ikusgarrienak ditu. Simple pistan, Saturno ez du ematen planeta distiratsua. Argitsua ez da interesgarria. Aintzinean bakarrik 5 planeta ezagutzen ziren eta Saturno horietatik urrutiena zegoen. 2. planeta handiena da Jupiter ondoren. Bere izena Greziako jainko batetik etortzen da. Eguzkitik dagoen distantzia 1.493 milioi kilometro dira. Saturnoren dentsitatea 0,70 gramo zentimetro kubiko dira. Saturnoren masa Lurrarena berdin bat zati 95,22 da. Saturnoren volumena Lurrarena berdin bat zati 7,55 eta Saturnoren errotazioa 10 ordu eta 14 minutu dira.